Mugaitzen da pausua da filmaren izenburua, eta ez dakit dokumentala etiketa jarriko nioken zen nahiko pelikula berezia da. Egia da pertsonaia erreal batetik abiatzen dela, Elbira Zipitria, baina ez da ohiko dokumental bat, ez daude horla elkarrizketak eta ez da biografia bat, ez? Ni aurkitu nintzen Elbirarekin, Elbiraren presentziarekin ezagun nuke, ze hil zen 1982an bere etxean. Eta etxe hortan berak egin zuen eskola klandestino bat, 30 urtez, frankismo garaian, aurrentzako eskolak ematen, euskara hutsean, ez? Eta nire etxean bertan topatu nintzen istorioarekin, eta horregatik abia puntua berezia da. Orduan pelikula fikzioa eta dokumentalen arteko zehoze da. Prozesua nahiko luzea izan da pelikula egiteko. Ni ez nuen ezagutzen Elbira Zipitriaren izena lehen, ni heldu nintzen etxe horretara, bai etxearen eraikinean badago plaka bat, bere izena jartzen duela eta aitortzen zaizkiola, batez ere Euskal Eskolaren aitzindaria izan zela. Eta, hasiera batean, ez nion kasu handirik egin Elbirari. Gero hasi nintzen Mari Carmen Mitxelenak idatzitako biografia txiki bat irakurtzen, eta horra hasi nintzen ulertzen ze tamainako pertsonaia izan zen Euskal Herrian historiaren dako, kulturan, euskeran, hezkuntzan, politikan, Elbira Zipitria. Eta hortik aurrera esan nuen egokitu zait historio kontatzea, bere etxea helduta. Orduan hasiera baten izan zen ikerketa batez be eta dokumentazioa 3 urte, gero gidoi bat idatzi nuen, eta hortik aurrera pelikulari forma audiovisual ikusentzunezko forma bat bilatzen hasi nintzen, gaur egun edo arte izan dira 7 urte gutxi gura bera, 6-7 urte lanean. Agertzen naiz ni, agertzen da Miren Tirapu aktore bezala, eta gero 5 ikasle, eta berarekin irakasle izandako beste Mari Carmen Mitxelena eta Kontxita Beitia. Ez da hainbeste jende agertzen, baina bai prozesuan zehar jende askorekin hitz egin nula, ez? Hasiera baten hori 26 bideitzen zen, Ira da Elbiraren ez izena, berak erabiltzen zuen izena batez ere egunkarietan idazteko, 26 bi izan da etxearen helbidea. Eta horreri tiraka, nik egin nuen hasierako gidoiaren bertsioa 26 kapitulu zituen, hor jolas batzuk zeuden, ez? Baina gero bertsio berriak egin nituen eta hori pixkat desagertu zen, ez? Zentzua galduzun. Orduan, rodaje garaian, zetun honek beste izenburuan bat behar du, ez? Eta Elbiraren lagun batek aipatu zidan esaldi hori behin, eta hor gelditu zen nire buruan, dakaten nietzako zen nahi pilo bat, ez? Eta, da Pedro Mario Tañoren bertso bat, eta, edizio garaian nengoela, esan duen, hau da izenburua, batez ere, pixkat zentzua saltzearren, bada, pixkat Elbirak bere bizitzan zehar mugasko gainitu zituen, espazo pribatua erabilizun isilean espazio publiko bat egiteko, eta 10. hamarkadan atera zen espazio publikora, emakumea indik horreta zegoenean, atxilotuta zegoenean etxean. Gauza asko egin zituen, aurrerago uten ziren gauza asko, ez? Eta ni baita ere zuzendari bezala zeharkatu dut enkuadre hori orduan nintzako, nahiz eta baldekete izenburu zaila dan, baita ere pentsen dut oihartzun asko dituen esaldi bertso badala, ez? Erronka asko izan ditu film honek niretzako. Hasiera batean, prozesuaren hasieran zen Elbiraren inguruko informazioa aurkitzea, ez zegoen ezer. 3 liburu argitaratua zeuden, baina bere bizitzaren inguruan eta niretzako oso garrantzitsua zen jakitea nortzan Elbira Zipitria, ez bakarrik pertsonaia historiko bezala, baita ere bere intimidadean edo bere, ez? Eta ez zegoen apenas informazio horik. Orduan hor arakatzea nahiko luzea eta zaila izan zen. Baina gero bai, hasi nintzela ate batzuk irekitzen eta horiek beste batzuk ireki zituen eta hola eta ez. Orduan, oso prozesu polita izan zen. Gero baita ere lehenengo pertsonan kontatzen dut filma dauka ahots bat, nirea dena, eta ni ere agertzen naiz pelikulan, ez? Eta hori da lehenengo aldia egiten dudala. Orduan hori baita ere zaila egin zait asko, ez? Ze baita ere nire etxean bertan grabatutzen dudan filma, distantzia falta neukan, zuzendari bezala eduki behar duzu distantzia bat, ez? Objektuarekiko, ez? Eta nik hori askotan ez neukan. Eta gaina ni nengoen hor barruan, ez? Eta orduan hor atera gerturatze aldentze horretan ibili naiz denbora guztian eta hori zaila izan da, baina asko ikasi dut pelikula egiten. Zentzu guztietan pertsonalki eta baita ere
zinematografikoki. Historiarekin niretzean aurkitu nintzen, ni hor bizi nintzen, ez? Eta gero Elbiraren pertsona, niretzako ispilu bat izan da zentzu baten, ez? Orduan, asko esaten zidan berak. Momentu baten pentsatu nuen aktore bat erabiltzea, etxe horretan gaur egun bizian emakumearen papera egiteko, alegia nirea, ez? Baina gero oso, laster pentsatu nuen hori zinula egin ze, batez ere Elbira nola zen kontutan hartuta, ez? Eta Elbira oso zuzena zen, oso argia zen, bere azkenengo urteetan ez zion bat ere gustatzen bere izena aipatua izatea, orduan zen olako pakto bat bezala egitea. Zutaz hitz egingo dut, baina nik hitz egingo dut, ni ere agertuko naiz hor. Elbira berez, pertsona bezala, Euskal Herriko emakume bezala niretzako da nire arbaso bat, emakumezkoa, ni gaur egun bizi naiz euskalduna, eta hor ispilu izugarria izan da niretzako. Orduan pertsonalki gauza asko, hausnarketa asko egin ditut berari helduta edo berarekin, ez? Eta gero hori baita ere formalki nola egin ditudan gauzak berriak niretzako, baita ere gogoeta asko egin ditut nola egin filma hau, ez? Formalki nola gauzatu. Eta orduan asko ikasi dut. Orduan oso garrantzitsua izan da pelikula niretzako. Egon da nire bizitzan hor erdian denbora luzean. Eta nire bizitzaren aspektu asko ukitu izan ditu, ez? Orduan oso garrantzitsua. Bere bizikoa izan da nire bizitzan pelikula hau. Niretzako zen hasierako lehenengo helburua, eta hor dago, eta horregatik ere egin dut pelikula, zen Elbiran izena, Elbira Zipitria Irastorzaren izena azalaraztea, ezkutuan zegoen. Eta egin zituenak ezin nuen ulertu, nola da posible Euskal Herrian emakume hau jendeak ere ezagutzea. Ez nuen ulertzen, eta hori izan zen lehenengo. Eta horrekin batera, Elbira da, 20. mendean bizi izandako emakume bat, 1906an jaioa, 1982an hilda, testuinguru oso ezberdinak bizi izan ditu, eta esan dudan bezala nire arbasoa da, gure arbasoa da. Eta oso emakume aurrerakoia izan zen, muga asko ganditu zituen, ez? Eta horregatik niretzako izpilua da, eta hortaz ikasteko gauza asko ditugu, ez? Bera eta bera bezalako emakumeen gandik.